gure miren oso haserre dago. Herri txiki bat ezagutu du oso berezia. Orantxe emango digu herri horren berri. Aurrera miren. Kaixo bakarne, kaixo ikusentzuleok. Hor, lautadatxo horretan herri bat dago. Jauzipe izena du. Bertan hausobi daude. Bat zaharra betikoa eta bestea berria. Guazen ikustera. Hauzo zaharrean jende gutxi bizi da denak abeltzainak dira eta ardiak eta behiak hasten dituzte. Auzo berrian, auzo zaharrean baino jende gehiago bizi da. Denak hiritarrak dira eta hirian egiten dute lan. Herriko gazteak ira joan dira bizitzera eta euren etxeak eta lurrak saldu egin dituzte. Hiritarrak ordea, herrira etorri dira eta etxeak eta lurrak erosi egin dituzte. Beraz, bi mundu ezberdin bizi dira jauzipen. Nekasari eta beltzainak gero eta gutxiago dira, eta hiritarrak gero eta gehiago. Eta orain, arazo bat dago. Herritarrek ukuluak herrian dituzte. Goizez, behiak eta ardiak ateratzen dituzte mendira eramateko. Eta gauez, berriro ekartzen dituzte ukuluetan sartzeko. Hiritarrei ordea, etzai gustatzen oiko bizimudu hori kaleak zikindu egiten direlako. Eta usaintzarra dagoelako, horregatik debekatu egin nahi dute abereak herriko kaletatik ibiltzea. Herritarrak keskaturi daude, Laister autezkundiak direlako eta hiritarrak herritarrak baino gehiago direlako. Nola konpondu arazoa, Nik galdera airean utziko dut. Jausipetik Miren Miru mirutegiarentzat. Galdera ederra, nik ez daukat erantzunik. Eskerrik asko Miren zure informazioagatik. Iritarrei ordea etzaile gustatzen oiko bizimudu hori kaleak sikindu egiten direlako eta usaintzarra dagoelako. Horregatik debekatu egin nahi dute abereak herriko kaletatik ibiltzea.